Uztailean aurkeztu zigun Ana Delbal kultura eta kirol diputatuak eskola kirola arautuko duen foro araua. Arauan berta sartu baino lehen, esan beharra dugu beste behin ere gobernantza eredu vertikala aurkeztu zaigula. Zergatik, foru gobernuak beste behin ere ez duelako sikiera hitz egin sektoreko langile, federazio edo eta gurasoekin, euren iritziak ez ditu entzun. Oso kezkagarria da ikustea euskararen inguruko aipamenik ez dela arau osoan agertzen. Beraz, lehenik eta behin, jasota geratu behar da euskara izan behar dela eskola kirolaren hizkuntza zentrala. Euskararen normalizazioari begira urratsak eman behar dira, eta eskola kirolak ere horretan funtziozko papera jokatu dezakela uste dugu. Kirol helburuetaz aparte, eskola kirolak elkartasuna, laguntasuna, talde lana edo matxismorik eza bezalako baloreak ere bilatu beharko lituzke. Gainera, eskola kirol jarduerak irisgarriak izan behar dira mundu guztiarentzako. Horretarako, pertsona ezberdinak eduki ditzazkegun behar ezberdinetara moldatu eta eskaintza zabala beharko du izan. Berdintasun printzipioari jarraiki, administrazio publikotik eskola txikiak indartu behar direla uste dugu. Askotan, indize ekonomiko eta soziokulturalari erreparatuz, baliabide gehien behar dituenak hauesek baitira. Kadete kategoriatik aurrera, kirol federatuari bide eman behar zaiola uste dugu. Praktika hau aurrera eramaten ari da jada, baina arauan ez da inon agertzen. Hortaz, praktikan aurrera eramaten dena, arauan jasota egon behar du. Azkenik, azpimarra berezia egin nahi dugu inspekzioan. Izan ere, gaur egun Arabako Foru Aldundiak ez du lan hori betetzen. Horregaitik, proposatu dugu praktika honi zentralidadea eman eta horretarako langile propioekin aurrera eramatea. Egiteko beste modu batean sinisten dugunez, araua hobetzeko lanari ekin genion, sektorearen iritzi ezberdinak entzun eta kontuan hartuz. Orain, asteetako lanaren ondorioz eta eskola kirola hezkuntza prozesuaren funtsezko elementua dela sinistuta gaudenez, umeen ongizatea eta sektoreko langile eta profesionalen interes eta iritziak defendatzera goaz.